Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur bortziretara bueltatu gara, Berako herrian gaude. Beraz, hasteko bueltatxo bat emango dugu hemendik, herritik, ea nor topatzen dugun, eta gero ere Ibai Iturriarekin geldituak gara. Beraz, goazen gure ibilbidearekin hastera. Zer da musika? Kaixo! Egunon! Zer moduz? Ongi? Zer da hau? Hau pilates zentro bat, pilates eta entreno zentro bat. Bale, eta erakutsiko didazu, pixka bat? Bai, titia da, segiran ikusiko dugu. Hemen hau sala da, hemen 8 bat pertsonekin lan egiten dut. Materialak baditugu hauek, hemengo baloi handi hauek, gero hemen el txoko de los horrores deitzen diotena, materialaren txoko guztia. Aerobik egiten dugu baita, orduan aerobik eta gap eta olako aktibitateak egiteko estepak, pikak, makillak, zuzentasuna lantzeko, bizkarra eta indartzeko ruloa, patinak, aroak, pesa txikiak, pesa handiak. Eta patinak zertarako? Propriozepzioa lantzeko, zure gorputzara inguruarekiko lantzeko. Orain ere bosoarekin ari nintzen bezala, patinarekin zailagoa da. Zuk hartzen baldin baduzu patina, sentadilla bat egitea hemen, hanka atzera botatzen duzula eta bajatzea ez da gauza bera patina baldin baduzu, bajada horretan hau mugitu egiten delako, edo alderantziz. Atzean dagoenean, igual, zuk bajada egiten duzu hau mugitzen ari dela ez daukazu apoio zuzen bat. Ekilibrioa ere lantzen da, horrez? Hori da, horreka lantzeko. Bale, ez dakit, agian solasteko tartetxo bat izango duzu gurekin? Bai, orain saio bat daukat, baina tartetxo bat daukat. Bale, primeran. Leire, kontatu iguzu pixkat honen inguruan, enborren inguruan. Hasi nintzen pandemia garaian. Lehenagotik kiroldegian lan egiten nuen eta, suertatu zen aukera horrela, egoeragatik eta. Lehenagotik zegoen etxetik animatzen ziaten, irekitzera olako zerbait baino nintzen ausartzen. Eta, pandemian pauso eman nuen. Eta konten, oso konten. Eta zergatik eman zenuen pausoa edo zergatik zeneukan beldur hori? Azkenean normala ez, komodo zaude, erosotasun baduzu zure betiko lan horretan, kiroldegian izugarri konten nintzen, eta gustora, urte pila bat egin nitunan, oso gustora, oso ondo, baina, gero pandemia garaian, dena murriztu zen, dena, eta, hala behar izan zen, eta gustora. Eta hasierako momentu horiek nola izan ziren? Egoera dena zen incertidumbre bat hasiera hartan. Orduan, mugitu pixka bat, lagun batzukin, lagun batek diseinua, logoaren diseinua egiten dizu, beste batek laguntzen dizu material hauek hartzen, ze gainera ezin ginen hemendik Irundik gertu gaude, ezin genuen muga pasa gauzak ekartzeko, gauzak eskatu behar ziren, baina eskatu behar nituen, igual Iruñera eta igual Irundik 10 minututan lortzen nuen zerbait, espetu behar nuen egun bat, ze Iruñako transportistatzen heldu, eta ez dakiz zer, eta orduan izan zen nahiko prezipitatua ideia hasteko den guzti hori, eta hala ere, zeuden baldintzatzen ninduten gauza batzuk ezin nituela sortu, baina, azkenean hemengo makinean ni naiz. Ez dut koltxonetarik ez dut behar, nik esaten du ze ariketa egin behar den, zer ezten egin behar zuzendasun hori orduan, eta ni banengoen, hasi que, Osea, dena gelditu zen garai hartan, zu hasi zinen. Hori da, bai, dena etzen txarra izan nire kasuan, niretzat izan zen aukera berri bat. Eta enbor izena nondik dator? Sinplea da. Pandemia garaian, kiroldegirako lan egiten nuen oraindik, pandemian oraindik etxetik ezin ginenean atera, eta, nik etxean ez daukat sala honetan daukagun ispilu handi hau bezalako bat, eta bideoa grabatzen genitun, gure burua ariketak egiten eta horrela, gure kiroldegiko erabiltzaileek ikustitzaten bideoiek gero etxean egin ahal izateko. Kontua da, ni etxean hasten nintzela plantxak egiten edo abdominalak egiten, eta
botatzen nuen falta nire ispilu hori, ze nahi gabe automatikoki ispiluan zure burua zuzentzen duzu, ez? Zuzentasun hori lantzen duzu. Eta etxean ez nuen, ordu nire senarrakin, Xabira aipatzen nioen, Xabi, zuzenago, enborra zuzen dut, ordu nik nire enborra zen, nire enborra, eta enborra zuzen dut, eta niretzat ez, baina beretzat, niretzat dena enborra omen da. Eta orduan hortik tajo zeizen jarriko jot zentroari. Ja, pausa eman nuenean zeizen, eta erantzia, hombre, argita garbi enbor, ematen duzun lata horrekin, enborrakin, bai, eta horregatik dator, ze nik uste dut, gorputz batean enborra, arbolean bezala, enborra osasuntxu ikusten den momentu batean, sustraiak izugarri ongi ditunaren seinale da, eta hortik etorriko zaizki badarrak, kostoak, eta guzti, baina enborrak osasuntxu egon behar du. Eta guk ere enborra zuzen baldin badaukagu gainontzeko guztia badator. Eta erdigunea ere da, ez? Hori da. Horregatik pilatesen hori lantzen da kore guztia, eta zentro guzti hori, kontrologia guzti hori hortik dator. Orduan, enbor, bueno, xuxena. Eta enbor zentroa, zer moduz doa orain? Gustora, zentro txikia da, taldeko 8 pertsona hartzen ditut gehienez. Orduan, ondo, saiatzen naiz taldeko esi hori ere egon dadila, taldeak nahiko homogeneoak izaten dire, nahiko bakoitzak alduen ordutegian etortzen da, logikamente, baina, bueno, badaukate lotura balderaien artean, eta talde nortasun hori sustatzea gustatzen zait. Eta baten batez bada etorri normalean ez da izaten, inorrek ez da zer esaten, falta hori sumatzen da, gaur Pepito ez da etorri, zer dela eta zer raro, abixatu zuen, ez zuen abixatu, orduan hor talde kohesi hori lantzea garrantzitsua da, etortzen diren momentuan ariketak lasai egin alizateko. Urduri baldin bagaude ez baita gauza bera. Eta nola antolatzen duzu zentroa, ezakit jendea, aiz pertsona eta apuntatzen da jarduera konkretu batera, edo egiten da bazkide eta ezakit? Azkenean, klase gehienak pilates klaseak dire, pilates saioak dire, eta nik hor montatzen dut oinarri bat, eta gero hori pertsonalizatzen dut ordutegiaren arabera. Bardu honetan Bizkarreko mina duten 4 pertsona daude, hemen 2 esgintze, Txorkatiko 2 esgintze daude, hemen ezakitz aurdun dagoen bat dago, hemen orduan oinarri hortatik gero adaptatzen dut, egokitzen dut saiora. Aparte daude entreno saioak, dela ariketa fisikoagoa, ez? Kontrola dago, baina ariketa kardiobaskulara handiagoa dago, saltoak, inpaktoak, desberdin. Eta badago beste saio bat, konbi izena duena, eta dire 8 aktibidade desberdin, eta aktibitate horiek egiten dira astean bat. Adibidez, lehengo astean tokatzen zen konbin gap egitea, gluteo abdomen piernas, eta aste honetan tokatu da entreno egitea. Urrengo astean tokatuko da aerobik, urrengo astean, eta horrela 8 aktibitateak. Orduan, ez da zehazki gauza bat lantzen, baizik eta osotasun bat. Bai koordinazioa, bai indarra, bai oreka, horrela. Eta nolakoa da bera bezalako herri batean, ezakit, emprendedorea izatea? Bueno, nik alde horretatik nahiko komodoa izan nuen, ze kiroldegian beran eta lesakan ere egin nuen, urte pila batetan, eta orduan baneukan, izen batez, baino ezagutzen ninduten, bazekiten horretan egiten nuen, eta orduan hortik ja, kiroldegian ere murrizketa batzuk izan ziren, ez horregatik nintzen lanik gabe, eta ez zegoen lehen bezainbesteko aktibitate pila, eta nerekin klasetara etortzen zirenetan pentsatuz, zabaldu nuen, zentro ireki behar nuela, ze idea nuen, nola egin nahi nuen, eta batzuk, gutxi batzuk nerekin etorri ziren, orduan konten. Eta ja hortik zabaltzen joan da, eta gero hasieran 6 pertsona ziren gehien ez elkartzen altzirenak, eta 8, orain gehiago ere ez dut nahi, talde txikiak mantendu nahi ditut, pertsonalagoa izateko, baina alde hortatik erresa izan nuen lehenagotik lan hori egina nuelako, ezagutzen ninduten. Eta zu pertsonalki ezakit hemengoa zaren, ez? Ez, berez irundarra naiz. Eta zergatik bukatu duzu hemen? Bueno, aipatu bezala kiroldegian lan egiten nuen, 2007tik kiroldegian egondu nintzen lanean, eta gerora bikotea hemengoa da, eta azkenan hemen bizitzen. Eta ezakit nola ikusten duzu hemen berako bizimodua? Ezakit zerbitzuak, jendea... Gustora, ni oso gustora bizi naiz beran. Oso gustora. Txikia da, txikia izateko koiskorra da, ez da 500 biztanleko herri bat. Baditu baliabide aldetik oso erresa dugu baliabide zabalago bat behar baldin badugu hemendik Gipuzkoa aldera jotzea,
baina herritik bertatik atera gabe ere baliabide guztiak eduki ditzakezu. Hori da gero bakoitzaren araberako, baina niretzako berak badauka oinarri bat non saretzen den, multzokatzen den bezala hemen eta badauka bere indarra. Eta adibidez jende gaztean nola ikusten duzu hemen geratzeko joera dauka, kanpora joateko joera? Denetik dago, berak badauka ikusmira bat oso zabala, gaztetxo pila bat kanpora joaten dire, ezagutzen dituzte, hainbat leku, hainbat izugarri mendizaleak izaten dire normalan hemen inguruan eta Pirineotara inguru pila bat ezagutzen dituzte, baina gero bueltatzen dire. Hemen daude, bai nik hemen badauzkat, ez daukat erabiltzaileak hemen ez dire jubilatu estereotipo hori, denetik dago, eta gazte pila bat daude. Eta kanpora joaten direnak itzuli izan dire. Eta aukera dago hemen bizitzeko eta lan egiteko? Bai ez esango nizuke. Bai ez esango nizuke. Primeran, orduan ez? Eta ezakit klase bat emango diguzu joan baino lehen honekin? Bai, nahi duzuna. Primeran. Bale, besoak luzatu, eta imar duzuna da hemendik bi besoak belarrien alturaraino ekarri, eta aldi berean hankatako bat belaun altxatu, orduan oreka lana. Arnas hartuz beti, arnasa botaz kontrako aldearekin, kontrako hankarekin, gotxi, hori da. Bale, orain eskuak gerrian, egin behar duzuna da, retroversio bat pelbisarekin, orduan hemen mugitu behar duzu horrelatak, hori da, eta arnasa hartzen duzunean, berriz ere atera. Baina gorputzarekin dantzarik egin gabe, bakarrik pelbisa. Arnasa botaz, eta arnasa hartuz, hori da. Hori da pilatesaren oinarria, retroversioa egitea. Luzatu eskuineko hanka alde batera, hori da, eskuak buruan, ukondoak zabalik eta mantendu behar duzu, oraintxe egin dugun retroversio hori, pubisarekin gotxi, hori da, hor mantendu, eta bi eskuak hemen. Eta hemendik, egin behar duzuna da, belauna ispiluari begira, behazpuntak ispiluari begira, eta hemendik arnasa botatzerakoan inklinatu gorputza, hankarekin linea xuxen hori, diagonal hori bilatuz, eta arnasa hartzean berriz ere erdira. Sorbaldak enkajatu, belarritatik urrun, arnasa botaz, eta arnasa hartuz buelta. Hori da. Eta apoiatzen dituzu bi eskuak, hankekin indarra egin, eta hemen ezkerreko hanka eta eskuineko besoa luzatuko dituzu, besoa belarriaren alturaraino eta hanka luze atzeko pareta ukitu nahi bazenu bezala. Hori da. Arnasa botaz, luzatu, sorbaldak ongi enkajatu, arnasa hartzean buelta. Arnasa botaz, sorbaldak belarritatik urrun, arnasa hartzean buelta. Eramaten dut ipurdia horpotara, besoak luzatu, eta bizkarrezurra luzatu. A ver. Kaixo! Iepa! Sartu naiteke? Bai, pasa. Zer da hau, airu? Airu, kopisteria bat, funtsean, fotokopiak eta horrelakoak ditu, arnazioak, digitalizazioak, eta gero diseinu grafikoan munduan bai pixkate egiten ditugu gauzak. Primera. Kartelak eta horrelako gauzak. Egira ari gara bueltatxo baten herritik, herria ezagutzeko, ezakit, igual solasteko tartetxo bat duzun. Bai, noski bai. Eseri naiteke? Bai. Bale, kontatu guztu pixkat non sortu zen airu. Ez dara bat ez da urte bat orain ikan, 2024ko abenduan hasi nintzen. Pixkat, diseinu grafikoan mundu bat gustatzen zitzaidalako, eta nahi nuen ibiltzen ditzen bere garaian kartelak egiten, kontzertuetarako kartelak, herriko ostatuentzako kartelak dela. Eta ikusi nuen, zegoela hemen herrian badago beste kopisteria bat bizi oso daramala, baina uste hori azkenek urtetan daramala jubilatu nahi duelako, eta ikusi nuen aukera horrelako bat irikitzeko, eta pixkat... Bai, errelebo moduko bat emateko du, bai.
Eta zergatik hemen beran, erabaki zenuen herrian geratzea lan egitera? Hemen bizi naizelako, eta ikusten nuen, bazegoela behar moduko bat, horrelako denda bat egoteko bertan, eta hemen ondo nagolako, hemen bizi naizelako, eta hemen gustora nagolako, eta hemen zerbitzu horien eman nahi nuen. Eta zerk egiten du berezi bera? Herri txiki bada, denak ezagutzen dira, lasaia da, oso lasaia da, eta batez ere hori. Eta, kontatu guzu pixkat nola da hemen bizitzea, ze zerbitzu dituzu hemen, zer falta da? Egia nahiko zerbitzu, nahiko hauniz daude, beran, herri txikia, baina, bortxiki mailan, uste dut haundienetako da dela, eta nahiko zerbitzu nahi du, nik esango nuke, nik ez daukatelako kotxenik eta gero igual zerbitzu, autobus zerbitzua edo horrelako bat igual hobetzen ahalko zela, baina oroar herriak zerbitzu desente ditu eta onak gaina. Osea, saltokiak eta badaude. Bai, denetikan, supermerkatuak, farmaziak daude, liburu dendak edo paper dendak badago horrela bai, supermerkatu esan dugu. Bai, nahiko ongi dagoela, zentzu hortan. Eta tabernak eta ez ditugu ikusi oraindik, baina... Tabernak bai, nik uste gero eta gutxigo, txiste joan dira urtean zer, baina nik uste jendearen aixialdirako joera aldatzen ari ere bai, eta zentzu hortan gutxiago daude lehen baino, duela 20 urte baino, baina badaude nahikoak garen biztanentzako nik uste. Eta zure lan egiteko modua nolakoa da? Ze hasi berri zara, gutxi gora bera, ez? Bai, oraindik ikasten, edo pixkat kontaktua hartzen, ze, behatzi hilabete daramat. Eta, hori, oraindik ikasten, eta ikusten zertan hobetu eta zertan ez hobetu. Fotokopiak egitera ez da beste munduko gauza hondirik, baina, gero enkuadernazioak eta holako gauzaten, egiten ari nintzen ala, ikasten. Eta ezakit bezero asko dituzu, herri txiki bat izan da? Asko ez, baina jende asko daude, batez ere kapotik datozen jende da honeak bizitzera eta paperio dokumentazio askorekin, eta baita hemengoak ere bai jende heldua, batez ere dokumentazio askorekin bizitzen dira egunerokoan, eta horrekin bai, fotokopiak honitz egin baritut diru asko hasteko, baina zerbitzu hori ematen eta gustora. Eta diseinuaren aldetik, ze diseinu egiten dituzu? Batez ere, kartelak, herriko estatuentzako kontzertuetarako kartelak, edo jatetxetako kartak bai diseinu egite ditut, enpresa berri batentzako txarteltxoak, horrelako gauzak, eta sortzen diren gauzak, hortan batez ere. Eta nola hasten da ezakit diseinu bat zerotik, zeren arabera egiten duzu, zeren arabera sortzen duzu, zure ideia da edo ezakit eskatzen dituzu? Gauza, nik daukate bai, nik perezen naiz profesionala hortan, naiz diseinatzaile grafikoa ikasi hortan, zan da pixkat autodidakta, eta bautzuta daukate bai sindrome del impostor erraten den hori, baina, nola hasi? Ni haibez, kalean eta beti nabil fijatzen karteletan, letretan, tipografian, toki guztietan, eta gero zaudenean, egun inspiratua dakazunean, etortzen zaizu burura imagen bat edo kolore bat, eta hortikan hasten zara. Eta gero ikusi, gero egunak ez dela deguzat ditzen, baina, Eta gertatu zaizu etortzean horbait eskari bat egitera, eta esatea, ez dakit nondik hasi hau, ez zait etortzen inspirazioa. Bai, pasa zait. Askotan da egunak gutxi pasatzen eta badator egun badator inspirazioa eta pazientzia izan behar da, ez? Badaude egun frustranteak asko. Eta hemengo bizimoduari dagokionez, berriro horrela bueltatzen gara horretara, ezakit jende gaztearen joera zein da hemen geratzea bizitzera, kanpora joatea... Bizitzaren, toki guztietan zaila ari da izaten, ze hemen ere bai, azkeneko urte hauetan alkilerraren prezioa igo da, nabaritu da. Eta, ez da erresa, gazte batentzako bakarri bizitzea batez ere, bikotean espalin bada,
Baina hori igo dira kilarrak ere bai hemen ere bai nabari da, nahiz eta herri txiki bat izan, pues, ez dakit Donostiko influentzia edo jende Gipuzkoar asko etortzen dira hone bizitzera, orduan. Eta gazteak egiarran, ez dakit, nik uste edo pixoa konpartitzen, edo bikotean, edo horrela iten alko dute. Bestalde, esan bezala lehen, herri polita da hemen bizitzeko, lasaia da, nahiko gertu daukazu Donostia, bai Iruña ere bai, eta horregatik ni gustora nago hemen bizitzen. Alkilerraren prezioa, ia leku guztietan igo da asko, baina bereziki Donostian dago oso zaila, Eta nik uste horrek badu joera, hango Gipuzkoarrak eta pixka kanporaka joatea bizitzera, eta hemen bai nabaritu dugu azken urteetan batez ere. Osea, biztanleriaren igoera egon da? Ez dakit datuak, minon pertzepzioa bai ala da, bai. Eta nola ikusten zara hemendik 5 urtera, hemen negozioan gutxienez? Ez dakit hemendik aste batera nola gora izen, baina espero eske hori ez dut 3 urte bat, orduan ezin dut balorazio potolo bat egin, baina espero dut 5 urte barru hemen jarraitzea, lan ez lepo egotea, eta herriari bai zerbitzu ematen jarraitzea. Ze momentuz pozik zaude ez? Bai, baude hilabete txarrak eta hilabete hobeagoak, baina orokorrean pozik bai. Bueno, primera, gu jarraituko dugu gure ibilbidearekin, eta hemen utziko zaitugu, mila esker. Zuri. Bueno, venga, agur! Bueno, Ibai, aurrekoan hitz egin genuen elkarrekin zure ogibidearen inguruan, baina ez dakienarentzat zer egiten duzu? Bueno, pues hori erranduzun bezala ez aurrekoan egon ginen, eta hor pixkot esplikatu genuen ere proiektu berri hau zertan datzan, zer jarri duten martxan, eta orain dela gutxi arte, lehen urtean bukatu nuen mendigidaritza ikasketak, eta gauza bat eta bertzikin erabaki nuen proiektu honeta hau antzina eramatea, eta hori ez, mendiarekin zerikusia duen enpresatxo bat sortzea, eta azken finean da, egiten dudana da, jende desberdinei aukera eman, mendira etortzea, txoko desberdinak ere bai ezagutzea, eta batez ere igual, esperientzi desberdin bat ofreiztea mendian eta horrelako ingurutan. Eta honek ere errazten dizu beran bizitzea, ez? Bai, egiarran momentuz, egia da hasi berria naizela, eta egia da momentuz ni beran bizi izan naiz beti, ez naiz mugitu nera auzotik, eta momentuz egia da irteerak eta denak batez ere hemendik kanpo izan dela, Piriniotan edo Euskal Herriko bertze edozein lekutan, baina horrek ez dit suposatu nire lo egiteko lekua edo nire etxe bizitza aldatzea. Ez azkenean, astean zehar lan egiteko aukera daukat etxetik, nire ordenagailuarekin, eta aukera dut momentuz hemen gelditzea bai. Eta zer suposatzen du zuretzako hemen lan eta ere bizi izan? Bueno, azken finean, alde batetikan burua uste gutxigo da, ez? Ez dut lanangatikan ez da aldaketa gogorra edo zorrotza izan, hemen mantendu dutelako nire etxea, eta alde horretatikan ongi, azkenean ere etxetikan jaisten naiz eta herrira bajatzen naiz egunerokotasuneko erosketak egitera, eta baita ere nire lan ordu horiek ordenagaia aurrean antzinean ordu haunitz pasatzen ditut edozein irtera prestatzeko, eta hori azkenean hemengo ostatotan eta hemengo komertziotan egitea, eta azkenean ikustut hori nahiko aberasgarria dela ere herriantzako ere mantentzen dudalako hemen, eta ere nire aportazio txiki bat ere ematen dudalako hemengo komertzioei. Eta hemen berako bizimodua nolakoa da?
Eta ezakitzen bat komertzio daude hemen. Hemen bertakoak. bizia badago, erramarra dugu hemen beran Bortziriak eskualdeko parte dela, Bortzerrik osatzen dugulako eskualde hau, eta erramarra da, bera, igual eskualdeko haundiena edo zabalena dena, ez? Eta orduan hemen bizia egiten da, inguruko lesaka, etxalar, igual lesaka ez hainbertzez, igual ere tamainaz ere bai handia da eta komertzia dauka, baina igual inguruko herri txikiak ere bai onat etortzen die, ez? Eta bizia hemen egiten dute. Orduan badago bizia egunerokotasunean astetartez ikusten duzu hemen herrian, badagola jendia dagola bai kafetegitan, dendatan, ni bizi naizen auzoa beran sartuta dago, baina pixat aparte dago, Agerra auzoa, eta Agerra auzoak dauka horrelako mugimendu nahiko interesgarria, zeren erramarra dugu jatetxeaz aparte, taberna, kafetegiak, farmaziak eta horrelako gauza daudela, eta orduan ikusten da mugimendua, eta bisitasun hori ere ongi dago, gustatzen zait. Eta zerbitzu publikoen aldetik nola dago bera? Bai, nahiko ongi dago, adibidez, jugu ikastetxe, 3 ikastetxe dituguna, gero adibidez badugu osasun zentrua ere bai, garraio publikoare bai hemen beratikane pasatzen da bai etortzen dena Gipuzkotik Irundik eta gero Iruñara bidean ere hartzen duen aukera dugu, eta kiroldegia ere bai egunero beteta dagola eta kirola egiteko aukera dugu, eta erraten alda, bai eskualdetik ere bai etortzen dire ja institutora eta onat etortzen dire berara, ze ja Bortziritako eskualdean eta ja instituto aukera hori ez dutenez, onat etortzen dire berara. Gero ere, aipatu duzu garraio publikoa, ez dakit hemen ze ohitura dagoen kotxea hartzeko, ere autobusa erabiltzeko. Egia da, aukera hori autobusarena badagola, baina alderatzen balen badugu hemen hurbil dugun Irunekin eta daukaten aukera guzti hori ez da inbertzekoa, hemen ez dakit nik egiarran, ni beti kotxez mugitu naiz, azkenean hemen ez daukagu ez trena aukerarik eta deus, eta kotxez mugitu naiz, eta aukera astetartez, bakit ez dakit bi aldiz pasatzen omen den hemen autobusa bai Gipuzko aldera pasatzeko edo Iruña aldera joateko, eta bertzelaz kotxea. Hemen kotxez, hemendikan kanpo mugitu nahi balin baduzu kotxez. Gero badago ohitura herrian bertan biziketarekin ibiltzeko eta biziketatik hartu eta kotxe hartu beharrin herrira edo zein erosketa egitera joateko aukera dago bai. Eta jende gaztearen joera zein da? Hemen herrian geratzea, kanpora joatea bizitzera? Guain dela urte batzuk errango bali manitzun ikusten da jendea mugitzen dela, beti ere unibertsitateko afera hori eta bizitzeko eta hori dena kanpora ateitzen dire, hori egia da. Baino beti galdetzen dute, holan ere bezeroekin eta nongoa zara eta hori galdetzen baute eta beratarra naiz, herri txiki bat da, eta azkenean konturatzen bali mazara berak urtero egiten dituzten kontaketa biztanleria aldetikan ez da mugitzen. Horrek erran nahi du hemen gelditzen direla. Bai, egia da, gazteak ateitzen direla beraien ikasketak egiteko, baino nik bai nire hurbileko lagunak izan dienak bere gazte garaian igual ateri direnak unibertsitate garaian kanpora, gero beti ere ja lanean hasten dienean eta hurbiltzen dire ja onat aldera, ez? Orduan hemen mantentzen da. Nire ustez hemen biztanleria galerarik ere ez dugula, nire ustez ez dugula antzeman. Orduan aukeren aldetik ere bizitzeko aukera, lan egiteko aukera hemen badago. Bai, hemen badakigu nola dagoen guain etxe bizitza bat hartzeko edo erosteko edo alokairuak hemen bizia dena garestitzen ari da. Baina, azkenean konparatzen balen baduzu bertze hiri batekin edo inguruko herri batekin, aukera dago. Hemen oainika momentuz ere bai, alokairuak eta aurkitzen aldituzu, egia da igotzen ari dela, baina aurkitzen aldituzu ja alokairuak nahiko eramangarriak, gaur egungo bizimoduan dagona,
eta bai, nire ustez aukera dagola, eta bueno, lana egiteko ere gaur egun ja gehienak ere kotxea daukagu ere bai, eta bueno, errepideak ere bai ez dakit moldatzen ari dire eta egokitzen ari dire, eta bueno, pues igual jendeak ere bai aukera daukate hemen gelditu eta gero hemendikan ja lanera igual herrian bertan ez balema dute lana egiten, pues kanpora teitzeko ere bai. Bueno, igual hau komentatzeko, ez dakit alkatearekin hitz egiteko aukera, ez dakit izango dugun, ez dakit agian bidaliko diguzu edo erakutsiko diguzu, non dagoen udaletxea. Bai, errango dizu, ez? Bai, primeran, guazen. Venga, guazen, hemendikan. Bueno, Aitor, berako alkatea zara, eta kontatu diguzu pixkat noiztik zaren alkate. Hau da, nire bigarren legegintzaldia, daramatzat 6 urte alkate, baina aurretik ere egon nintzen zinegotzi, beste 4, beraz 10 urte ja udaletxean. Erraz erraten da, denbora pasatzen da azkar, eta hemen jarraitzen dugu. Eta zergatik erabaki zenuen udaletxean sartzea, berako udaletxean, ze gainera ez zara hemengoa, ez? Hori da, ni bizkaitarra naiz sortzez, Markinakoa, eta irakaslea naiz, eta nire irakasletza lan guztia Nafarroan egin dut. Tuteran hasi nintzen, Lizarran bizi izan du naiz, eta orain hemen nago. Arantzan dut plaza, nire irakasle plaza, eta nola hasi nintzen udaletxean kasualidadez. Herrian parte hartu izan dut hainbat elkartetan bertso eskolan ere aritzen nintzen, garai hartan, eta herri bilerak egiten ari ziren, udaletxerako taldea osatzeko, eta hola bilera batzutan parte hartu nun, eta jendea falta zen, da azkenean, zu aurkeztuko zara, eta azkenean kasualidadez izan zen. Baina, beti saltsa desberdinetan sartuak egon gara, eta gustatzen zaigu pixkat, herrigintza, eta horregaitik gaude hemen. Eta, animatu zinelako ere. Bai, noski, animatu nintzen. Probatu nahi nun, ezagutu, politika ere beti gustoko izan dut, eta hemen jarraitzen dut. Orain helburua da legintzaldia hoia ongi bukatzen dugun, erdia pasada, eta gerokoak. Eta horrelako herri baten alkatea izatea nolakoa da? Batzutan ez da erraxa, hemen eskualdeko, bortzitako herriko eskorrena da bera, landa eremuan kokatu da dago, baina herriko eskorra da erranduan bezala, ia 4.000 biztanle ditu, herri motor bezala konsideratua dago, eta bada mugimendua hemen. Hode zerbitzuak, industria dago, baita ere, mendikudeaketan eta abeltzain aldetik ere bada mugimendua, eta ez gara espertzen ez. Eta nola dago herria? Nola dago, ezakit, jendearen joera, populazioa, ezakit, orokorrean herrietan jendea kanpora joateko joera dauka, despopulatzeko joera dago, ezakit hemen hori gertatu den, ez? Bera ongi komunikatua dago, bai, mugako herria gara, eta gero Irundikan eta Baionatik oso hurbil gaude. Inguru horiek hurbilago ditugu Iruña baino. Populazio aldetik eusten dio, populazioari bera eusten diogu etorkinengatik. Etorkin desente dago beran, eta ongi etorriak dira, bera harrera herria da, behar ditugu, eta hemen daude. Zergatik dauden hemen? Alde batetik baditugu Europa ekialdekoak, Moldavia, Ukrania, Rumaniarrak, hauek logistikan dabiltza asko. Bera pasoko herria da, eta hemen logistika garrantzia handia du, kamionak eta bar. Gero Hego Amerikarrak ere baitugu, zaintzan eta aritzen direnak, eta
ere garrantzia du ere mugako komertzioak, Ibardin, Dantxarinea, eta horrek eusten dio pixkat herriko populazioa, eta industriak ere badu bere garrantzia. Baitugu hor, industrialdea dugu, Berkol, Fundiziones, Sabera, Alko, enpresa horiek, eta bai, alde hortatik, bera ongi dago. Herria, gero, gazteak eta ze joera duten ikastera kanpora, gehienak joaten dire, eta egia da, badela masa bat, nik datuak ez ditut, baina ikusten dut, sentsazioa badut, asko kautua egiten dute herrira bueltatzen dira, eta hemen bizitzeko, etxe bizitza erosten dute aldutenak, ez dago erresa, etxe bizitzaren asunta, baina daude gazte batzuk oso engaiatuak direna herrira, herriko bizitzari, kultur mugimenduari eta bar, eta bai, hola ikusten dut gutxi gora bere herria, bai. Eta orain etxe bizitzaren kontua atera duzula, Donostiatik hain gertu egonda, Donostian alokairua eta etxe bizitzaren prezioa oso altua dago, ez dakit horrek ere eragina izan duen hemen. Etxe bizitzarena erraten du arazoa dela, baina nik uste dut drama bat dela, etxe bizitzaren kontu hau, ni alokairuan bizi naiz, eta badakit zer den hori, beran, daramatzan urte guztiak alokairuan egon gara gu, eta zaila dago, beran alokairua. Etxe hutsak badaude, jendeak gero oso egoera prekarioan daude etxe batzuk ere zarkituak, jendeak ez du alokatzea nahi izaten, haunistan, saiatzen gara udaletxetik eta jende hori animatzen, prezioak oso garestiak dira, alokairu prezioak, eta gero etxe bizitza berria ere oso garesti dago, noski, eta etxe bizitza berria ez da unitz eraikitzen ere. Justu orain hemen udaletxe ondoan promotore sustatzei txiki bat ari da, 10 etxe bizitza egiten, baina pena da, ze lurra badago eraikitzeko beran, eta lur interesgarria den hor Bidasoak, Harrikan, Bortziria gauza eta gerra tartean belardi horietan eraiki alda, baina jabeek, lur jabe horiek ez dute beharrik, sustatzaileak ez dira sartzen alde batik hainbat traba administratibo daudelako, ez da erresa, etxe bizitzarena komplikatua dago, baina ez da hemengo afera. Beraz, jarraitu beharko dugu lanean, baina nik uste dela egoera bat, lehenkoan aditzen nuen, inoiz baina hipoteka gehiago sinatzen ari dira, hor estatu mailan. 2008ko hor kraka handi edo izan zen, krisi handi hori, ordungo mailetan omen gaude hipoteka kontuetan. Beraz, ez dakit, aber zer gertatzen den. Eta udaletik ezagit zerbait pentsatu zuen, honi buelta emateko, gutxienez hemen beran? Bai, udalak egina du azterketa bat, etxe bizitzaren egoerana, zenbat etxe bizitza huts dagoen, badu hor zerrenda bat egin ere bai, zeintzu diren jabeak, eta iaia inmobiliaria lanak ere egiten ditugu, jabeekin egon, alokatzera animatu, eta bai, holako gauzak egiten ditugu. Dugun lur eskasa udalak berak utzi izan diogu Nasubintzari utzi genion, eta Nasubintzak alokairu sozialerako etxe bizitza berriak egin zituen, Kasernan. Holako gauzak egin ditugu eta jarraitzen dugu. Baina dira, partxeak erran dezagun, adibidez, badugu beste asmo bat orain, igerilekoak ere zarkituak ditugu, igerilekoak mugitu behar ditugu handik, eta partzela hori udalarena da, beraz, etxe bizitzak egiteko subastan atetzea, noski gero baldintzak gu jarriko genituzke, babeseko etxeak izan beharko lirateke, alokairurako, holako ideia baitugu buruan bai. Bueno, gutxinaka ez? Bai, gutxinaka izaten dira gauza hauek, baina beti jarraitu behar da. Baina, etxe bizitzaren arazoa da oso komplikatua bai. Hemen eta toki guztitan ikuste. Eta zerbitzuen aldetik nola dago bera? Nik errango nuke ongi dagola. Hemen, ikastetxeak ditugu, 3 ikastetxe haurta lehen hezkuntzakoa, gero haurtzaindegi ere bai, 2. hezkuntzako institutu ere badugu. Komertzio aldetik, badaude dendak itxi direnak, baina ireki ere egiten dira. Badaude olako ekintzaileak, jende gaztea animatu dena, dendak irekitzera,
lehengoan hitz egiten nuen batekin, bolako tintorieria bat ireki nahi dula, eta bar, eta bueno, badire mugimenduak. Eta zerbitzu aldetik barraten dizutana, osasun etxe edo kontsultategia hori bai txikia gelditu zaigu, lesakan dugu, osasun etxea, eta hori ere handiago izango bagenu, baina gero musika eskola bat ere badugu, herria, erraten dizuna ongi komunikatua dago, garraio publikoaren gabezia bai badugu, hori beti indartu nahiko genuke edo Nafar Gobernuaren ardura ere bada, orain lizitatuko dira, hemen iparraldeko garraio zerbitzuak, tegi horreko betzen duen. Eta gero beran erran dizudana, industria gunea dugu, ikuste ongi hornitua gaudela, zerbitzu aldetik ere ongi gaudela, pentsatzen dut. Kiroldegia ere daukazu. Baita ere, kiroldegia ere badugu, frontoiak hor ditugu, erran dizudana, igerilekoek ja pixka zarkituak ditugu, horiek ere berritu beharko ditugu noizbait, baina, zinema bat izango bagenu hobe, baina ez dugu, eta beste gauza batzuk ere falta motatzen ditugu, baina, bai. Eta hemengo jendeak, ze joera dauka ezakit hori aipatu zula garraio publikoarena, kotxez mugitzen da, autobusa gutxi bada ere hartzen du. Gehien bat hemen jendeak kotxez mugitzen da. Autobus zerbitzua indartu da, Irun aldera indartu da zerbait, ospitalera ere ara joaten gara, Irunera. Tor indartu da, baina Irunara oso autobus gutxi daude eta jendea goizetan lanera joan behar du, herritik atera behar da, Gipuzko aldera honiz joaten da. Eta badaki kotxeak partekatzen daritzen dela jendea, baina zoritxarrez gehien bat norbere kotxe erabiltzen du. Udaletik nahi dugu martxan jarri kar kooperatibakin ari gara Alokairuko kotxe elektrikoa partekatzeko urtebeterako programa piloto bat egin nahi dugu. Udaleko autoa izango litzateke, baina udal lan orotik kanpo herritarrak alokatzeko eta bar. Eta bai, joera hori da. Gehien bat norbere kotxea erabiltzera, baina nik uste saiatu behar garela dauden autobus gutxiak ere erabiliko bagenitu gehiago, beti ez, azkenean erabilpenak sustatzen du zerbitzu gehiago egotea. Hor beste erronka bat duzu ez? Bai, erronka da, guretzat Irunera iristea, Irunen ja dena daude autobusak, tren, eta nola joera handia dugun aldortara. Eta adibidez, Zaharatik ere Baionara indartu dira badatxitxak programa hor, indartu dira autobus zerbitzuak. Beraz, beharko gunduke beratik konexio hobeak, beti erran dugu, idealena litzateke lurralde bus, bera lesakara iristea. Horrekin ja Iruneko lotura hori bagenu, beste kontua da Iruña, Belate eta Iruña, hori piskat urrunago gelditzen zaigu, baina holako kontuk, bai. Primeran hor dituzu erronka handiak. Erronkak handiak, bai. Hemen utziko zaitugu lanean, eta gu gure bueltatxoarekin jarraituko dugu. Mila esker, Aitor. Ederki, eskerrik asko zuei. Ondo segi. Bai, berdin. Agur. Zubi polit honetan bukatzen dugu gure ibilbidea berako herri honetan, Bortzirietan, eta espero dugu asko disfrutatu izana gurekin. Agur, hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.